minutu beharko dira, balki batetik bestera igarotzeko, baina, ikusten dugunez, aukera izango dugu gaurko jardunaldi aurrera egoteko. Eta zer egingo dugu gaur? Ez dugu foro amaiezin bat egingo, ez da aurreikusitako hori gertatuko. Gure normaltasun berriaz hitz egingo dugu. Ja, sarritan hitz egin dugu horretaz eta nekagarria da gai hori hitz egitea. Baina gaur, banaketaz hitz egingo dugu. Banaketa horietan bertan produktoreak, editoreak lan egiten dute eta arriskoak hartzen dituzte sarritan, film horiek ikusentzulengana iristeko. Eta gaur ezberdintasun bat izango dugu, gure panel honetan, bere Europako distribuzioaz edo banaketaz hitz egingo dugu, eta bertan, editorek hartzen dituzten arriskuez mintzatuko gara, ikusiko dugu zer arrisku mota hartzen ditugun, zeri ekiteko prest gauden, gure filmak aurrera eramateko, ez dakik gogoratuko duzen, baina VHS aurre egin dugu, eta aurrera egin du teknologiak, aurrera pauso ikaragarriak egin ditu, eta malgutasunez aurrera egin behar dugu, egokitu egin behar dugu, bizirauna izateko enpresa gisa. Hau ez da gure banaketaren amaiera, baina guk arriskuak hartzen ditugu, eta arrisku horiei esker guk aurrera egin beharko dugu, eta gure negozioriek aurrera atera izateko. Behin hori esan da, pandemiak egia da, eragin egin digula, eta benetan egoera zailera eraman gaituela. Eta horietako batzuk aurreratu egin dira, aurrerako tendentzia bat bazegoen jadanik, eta hori indartu egin da, aurreko arazo horiek indartu egin dira, gehitu egin dira, esate baterako online plataformetarako aldaketa horren adibide izango litzateke. Hemen aniztasuna ikusi dugu joera ezberdinetan, pandemia aurretik ere gertatzen zen, eta egia da dagoeneko bazaudela inbertsio batzuk, eta eskarien arabera egindako eskakizuna jasotzen zituztenak, eta egia da elementu ugaritako sistema baten aurrean gaudela. Pandemia horretan eta egoera horretan antzokiei ere eragin die egoera honek. Eta gaur landuko ditugun, erantzungo ditugun hainbat taktika ere horri erantzuteko eginalak izango dira. Izan dira, hainbat taktika nolabait esateko pandemiaren eraginei aurre egiteko egia da gai hau benetan garrantzitsua izan dela eta antzoki asko itxi direla horren harira. Eta egia da negozioen garapen horretan ere, hainbat eskumen hartu behar izan dela. Eta gure industria ere egokitu egin behar du. Guk hemen dauzkagun izlariei esker, iparrego eki eta mendebaldeak ere hartuko ditugu, esperientzia ezberdinak landuko ditugu, eta egia da paneletan emakumeen presentziak ero eta handiagoa dela, eta aurrera pauso handia da, beste aurrera pauso bat izango litzateke, eta hemen alderdi ezberdinetan esperientzia duten emakumeak izango ditugu izlari, eta beren esperientzia hori partekatuko dute gurekin, izan ere, egoera ezberdinetan hitzei aurre egin behar izan dieta, eta egunerokotasunean bizipen ezberdinak bizitzen dira. Ez da eredu jakin eta estandar bat aurrera eramaten dena aldagai asko dituen egoera da, eta beraz gure egunerokotasun aldakor horren isla izango litzateke. Denak aurkeztuko ditugu, hemen dauzkagu gure artean Kristin Pelakanik, Greziatik dator, Filgut Entertainmentetik, berak azalduko digu zein interesgarri den Grezia bertan filmatzeko edo erronkei aurre egiteko herrialde gisa, egia da erronka ugari izan dituela, eta behar bada VOD zerbitzu hori txikiagoa dela, baina interesgarri izango da. Bestetik Esther Coleman dugu gure artean ere, zineartetik dator bera, Holandatik, Herberetatik, eta berak ere hainbat esperientzia partekatuko ditu gurekin. Oso interesgarriak izango diren aldagaiak epatuko ditu, bestetik Txekia Errepublikatako izlari bateren badugu, Erfensetik dator bera, eta gizonetako egoerei aurre egiten eta aldakete aurre egiten aurrendari izandako plataformatako bat izan da, egia da hori bere negozioen oinarri izan dela,
Eta berdin gertatzen da Emilyren kasuan, Suitzatik dator, eta bertan ere, bertako enpresa batean jarduten du, eta bere ereduetan ere hau integratzen du. Guk teknologia berri honekin barretuko dugu, bertan jasoko ditugu ateratzen joaten diren ideiak eta proposamenak eta praktika hau, baliko dugu kuaderno hau, teknologia berriena ez bada ere, erabilgarri izango dugu beraz, eta arkatzez eta kuadernoz edo poligrafoz bertan ideiak jaso ahal izango ditugu, panel honetan sortzen diren ideia ezberdinak, eta gero zuekin partekatu ahalko ditugu, eta zuek ere gurekin partekatu ahalko dituzte zuen galderak eta zalantzak espero dugu amaieran, denek ideia multzo bat izango dugula, eta onuradun aterako gara hemendik. Kristina, zurekin hasiko gara. Ondo entzuten da, ezta? Ez dut abestuko, entzuten didazula ikusita, egunon. Ez nago oso ohituta betaurrekoak soinean eramatera eta bitxia egiten zait, aurkezpen aurrela egitea. Egia da, jazarpen jakin bat jasan behar izan duela, pertsona batek jazarren nau, aretonetako pertsona batek, zehazki esateko, eta eskatu dit nire aurkezpena minutu gutxi batzutan egiteko. Eta minutu gutxi horietan, 22 horrialetetik 13 bakarrik aurkeztu ahal izango ditu dela. Beraz, azkar egingo duen aurkezpen izango da. Eta, barkatu badirudik gaur dena oker ateratzen zaidala. Feel Good banatzailea Greziako lehenengo edo banatzailerik garrantzitsuenetako bat da, espero dugu etorkizunen ere horrek horrela jarraituko duela, bertan 2 estudio nagusi ditugu. Sony eta Disney dira horietakoak, bertan hainbat Pixar, 21. 20th Century, eta beste hainbat kate barne hartzen ditu, eta horrez gain, independentea edo autore zinema ere barne hartzen dugu. Beraz, merkatuko zinema independentea ere eskaintzen dugu gure zerrendaren, gure film zerrenda horretan. Ez dakiz zer gertatzen den barkatu, nire ordenagailua ekarri banu behar bada errazago egingo nuken. Feel Good ekoizpenak egiten dituen plataforma ere bada, guk eduki berriak sortzen ditugu, eta horrez gain, hor dauzkazuen alderdi horietan lan egiten dugu, home entertainment edo etxeko entretenimentuaz jarruten dugu, horrez gain eskubideak ere kudeatzen ditugu. Batez ere antzokietatik edo zinaretoetatik kanpo eskaintzen diren filmen eskubideak kudeatzen ditugu. Hemen ikusten duzuen gisa, azken 5 urteetako datu batzuk dauzkazue, eta nabarmena da bertan, batez ere aldaketa bat gertatu dela bertako ikusleen artean, hau da, 19 eta 20 urteko ikusleen artean, ez berkatu 2019-20 arteko ikusleen artean, aldaketa bat izan zela izan ere, hainbat milioietatik 3 milioi ikusleetara gutxitu zen ikusle kopurua, horrez gain, azpimarragarri da, guk eskaintzen ditugun filmetatik, gutxitu egin zirela ere eskaintza horiek, azkar eta arin egin dut aurkezpena, zer gertatu zen beraz, zinemaren industrian edo gure aisialdearen industrian COVID pandemiaren eraginez. Grezian, COVID-ak eragin aurretik ere, bazegoen jada nolabaiteko tendentzia joera bat, bazegoen adierazle batzuk, eta COVID-ak horrek aldatu egin zuen, egoera hori aldatu egin zuen, eta konturatu ginen zerbait egin behar genuela, zerbait egin behar genuen gure industrian, izan ere,
bertan ikusten genuen gure lanaren ehuneko 70 eragiten ziola pandemia honek, eta beraz aurrera egin behar izan genuen, 2 holde izan genituen 2008ko martxotik ekainera arteko bat, eta gero urritik hasi eta maiatzera arte luzatu zen. Eta gero uztailean bertan ere, eraginak izan ziren, eta hori orain, hau Grezian egin ohi dugu, eta gero Joanak zuk ere berretxe halko duzu, nik diodana izan ere, guk zinemaretoak zabaldu genituen, eta egia da, areto hauek, bai udazkenean eta neguan, irekitako zinema horiek itxitako aretoak dira, areto itxiak, beraz, eta, horrek itxita dira, hatop deitzen diegu guk, eta itxitako areto batzuk ireki behar izan genituen filmak ikusteko. Neguaren baldintzak direla, eta neurrietan ez naiz gehiegi sartuko, iruditzen zait Grezian hartutako neurriak antzekoak izango direla beste herrialdeetan ere, aforoa murriztua izaten da, musukoa jantzi behar izaten dugu eta bar, hori herrialde guztietan gertatzen da, beraz, goazen datu garrantzitsuago batzuk aztertzera. Egia da, banatzaileentzat oso gogorra izan zela momentu hori. Aretoak itxi ziren, ez genekien non eskaini gure filmak, saiatu ginen aretoetan eta plataforma digitaletan zerbait eskaintzen, baina horrek ez zuen urtebeteko eskaera hori asetu. Ez genuen bestetik irismen amaigaberik ere hori dena eskaini izateko. Beraz, beste ideia berritzaile batzuk martxan jarri behar izan genituen, ez genekien arrakastatxoak izango ziren bai edo ez, eta asko ez zuten arrakastarik izan, baina, behintzat saiakera bat egin genuen, saiatu ginen, gauza ezberdinak probatzen. Eta pentsatu genuen, gure ideia horietako batzuk gutxienez lagungarri izan zirela, nolabait esateko bide berri bat zabaltzeko, eta bide horri esker, errazak ez diren egoerak edo ohikoak ez diren egoera horiei aurre egin ahal izateko. Zer erauki genuen? Beste ideien artean, zinema virtuala sortu genuen. Ez genuen ez asmatu. Noski ez genuen polurarik asmatu, baina gure asmoa bertako kontsumitzailei laguntzea zen, haiek nolabait lor dezaketen pelikulak deskargatzeko beste modu batzuk lortzea. Beraz, guri, egia da, gure enpresa gisa, zinemaretak gustatzen zaizkigu, nahi dugu gure produktuak zinemaret horietan eskaini, filmak erosi egiten ditugu, baina or straight to platforms. Helburu nagusia zinemaretoreta jotzea da. Ez bakarrik DVD edota beste plataforma batzuetan film horiek eskatzea. Patterns to combine the. Beraz, lortu genuen bi bide horiek nahastea edo kombinatzea. Streaming bidea eta bigarren bide hori. Eta horrela, aurrera egin ahal izan genuen pandemian zehar. Bagenuen film bat, gaztelaniazto, Los Caballos Lindos, edo zaldi eder guztiak izango litzateke itzulpen zuzena, film hori areto guztietara eraman nahi izan genuen, sortu ginen, Sarajevora, Shanghaira, jaialdi ezberdinetara, edo zinemaldi ezberdinetara zabaltzen. Munduko zinemaldi ezberdinetara eraman genuen film hori. Filma, interesgarria da, eta nolabait audientzia sofistikatuago bati zuzendurikoa da. Baina, tamalez, film hori jaso genuenean, aretoak itxi egin behar izan genituen, itxiera hori iritsi zen. Eta hor, denboraren aurka jogatu behar izan genuen, izan ere, produktore batekin lan egin genuen, produktore hau ideia ezberdinetara zabalik zegoen, eta berak, probatu nahi zituen bide ezberdinak. Eta esan zigun, ez dugu filma gure filmotekan gordeko, kalera ateratzen saiatuko gara, zabaltzen saiatuko gara, eta, zinema virtualaren barnean zer egin genuen? Bi zinema aretoekin lankidetzan jardu genuen Atenasen,
eta bertan Bigon plataforma erabili genuen, eta beraz, film hori ikusteko sarrerak erosteko prest zeuden guztiak, plataforma horretara jo behar zuten, eta bertan butaka edo sarleku virtual bat erosi behar zuten. Beraz, ikusleentzat etxean ikusiko zuten filma, naiz eta horretarako sarrerak erostera joan behar izan. 2 aste izan genituen eta 2 aste horietan aritu virtualekin joka genuen. 50 bat sarrera saldu ziren eta gure banatzaileei zati bat eskaini genien. Eta beraz, partekatu egin genituen streaming zinemak eta zinema aretoen baliabideak. Egia da emaitzak ez direla nahi adinakoak izan edo esperotakoak izan, baina, ekintza simboliko bat izan zen, eta horren bidez hobetu egin ahal izan genuen. Akordio batera iritsi ginen areto horiekin, teatrikalen bidez film horiek ateratzeko. Eta beraz, gero aretoak irekitakoan ere, teatrikal horren bidez lanean jardun genuen. Zer irabazizun honekin filmak? Film horrek promozio berezi bat izan zuen, oso aurreratua zena, jendea hasi zen film horretaz hitz egiten, bals moduko bat landu zen, hau da zabaldu egin zen, eta egia da, ez zirela gure kontsumitzaileen ohiturak aldatu, gure publikoaren ohiturak aldatu, hauek ere butaka virtual bat, edo esaleko virtual bat erosi behar izan zuten. Eta gero etxean film hori ikusi. Horri zabaldu joan zen, aho batetik bestera, eta nolabaiteko sneak peek edo klandestinoa zen aurre estreinaldi baten gisa funtzionatu zuen horrek. Eta beraz, egia da, gaur egun gure merkatua beteta dagoela, eta garai hortan etzen momenturik onena film txiki bat plazaratzeko, eta iruditu zitzaigun, berriro ere baiteko filmaren ezagutza bat zabaltzeko bidea egin genuela horri esker. Good deed, but it was a collaboration between all Aurrera eramandako beste ekimen txikietako bat izan zen, bertako banatzaile guztiekin lankidetzan jardun genuen, Greziako produktore, aktore, eta produktore aipatu dut, ezta? Zinegilean, zinemagintzan diharduten hainbat pertsonekin lanean hasi ginen, eta, kanpaina gizonetako kanpainak aurrera eraman genituen. Hori lehenengo oldean izan zen, pandemiaren lehenengo oldean. Saiatu ginen, nolabait esatearren, mantentzen. Lehendik ere zinemarako joera hori mantentzen, zinemara joateko tendentzia hori. Oso kanpaina interesgarria izan zen, hemen baditut irudi batzuk zuei erakusteko. Hau grezieraz dago, baina iruditzen zaitu lertuko duzuela oinarrizko ideia. Okay, you didn't get what is happening here. What did he say? What did he say at the end? Gurenik etzen duten ulertuko, hemen gertatu dena, film honetan. Eta zer esaten dio, zeren zaizaude zergatik etzara gidatzen hasten? Audientziaren zainago, publikoaren zainago, ea etortzen diren zinemara. Beraz, kanpaina hau martxan jarri genuen, doainik eskaini genuen, promozio osoa doainik izan zen, eta benetan arrakastatxoa izan zen ekimen hau. Ekimen edo kanpaina honen bidez jendea gerturatzen lortu genuen, asko gustatu zen, eta iruditzen zaigu, ideia berri hauek edo egindako lan hauek ahalbidetu zutela publikoa berriro ere gero aretoetara itzultzea. Edo itzulera nahi hori sortzea edo indartzea lortu zen. Eta egia da, momentu honetan eta pandemia garaian, aire zabalen irikitako aretoa bakarrik zeudela martxan.
for specific titles, of course, but it was good. Baina, bueno, bertan ere, onarpen handia lortu zuten, eta titulu onak estrenatu ziren. Egia da, bertan lortu zela eta atera zela, film erlijioso bat ere, eta iruditu zitzaigun badagoela audientzia bat, badagoela publiko bat gisa honetako filmak ikusten dituena. Eta nolabait, publiko mota ezberdinak lortzen ziren, eta lehendik ere, zinemara jotzen ez zuten hainbat lagunek zinemara jotzen zutela. Beraz, saiatu ginen, eta lortu behar da nolabait gure audientzia hori lortzen. I'm not used to these things. Okay. So, the morale... Barkatuko didazue, arrapaladan ari naiz aurkezpena egiten, baina aurrera egingo dut. Zer esan nahi dut honekin guztiarekin? Adi, ibili behar dugula, arin mugitu behar dugula, egokitu egin behar dugula egoera honetara, eta etorriko zaizkigun beste hainbat egoeretara ere, ez dakigu zer gertatuko den etorkizunean, baina hori da ondorioa. Okay, so I mean, a very clear tactic to work with the cinemas very closely. You create a virtual cinema. You have a very literal interpretation. Eskerrik asko, egitan oso, azkenean aurkezpen argia egin duzu, aretoak itxita egon dira, eta beraz online horrek indarra hartu du, baina, online edo butak eserleku virtual horiek erabiltzeak, behar bada ez zuen, zuek nahi bezala funtzionatu, baina, egia da filma, jada edatu zenean, zabaldu zenean, lortu zela, zabaldu horretik bazegoela optimismo bat, hau da, egindako promozio horren optimismo bat. Eta horrek epeluzera behar bada arrakasta izango du, ez da arrakastatxoa izango, argi dago, egoera arruntea balitzere behar bada ez lukein besteko arrakastarik lortuko, baina iruditzen zaigun, zinemara, filmak gozatzera doazen ikuslak eta film hau ikustera zijoan, audientzia hori jadanik bazen konstientu, bai bazekien ze isetako filma zen. Egia da, VOD-en editatu aurretik zinematan estrenatu nahi izaten direla, eta beraz hor online momentu bat ere batzutan gertatzen da, ez da, online momentu hori pasatzen du, eta gero ateratzen dira aretoetara. Hori ez da gure helburua, guk gure zinema aretoei lagundu nahi genien, itxita zeuden izanik ere, eta erakutsi nahi genien streaminga ez dela bide bakarra, hau da gure aliatu izan daiteke, ez da gure etxaia ere, baina lagundu dezake. Egia da, esperimentala izan zela hau, eta, zuek etzen utela horrela estrenatu nahi, baina badago elementu berezi bat izan ere, zinema, oraindik ere promozionatzen jarrizentzaren marka baten zaude, eta ez da bakarrik online dagoelako, ez da onlineren ideia edo bidea, aparte izan ere zuek online plataforma horiek integratu egiten dituzue zuen estrategien barruan, eta beraz zuen erakusten duzue marka hori, zinema aretoak eta antzokiak eta online plataformak ez daudela banatuta, ez direla elkarren aurkako etxai. Ez, egia da gaur egun horrein online ez daukagula gogoan ere, beste maila batean utzi dugu, baina egia da lortu behar dugula nolabait mailakatzea, elkarren artean jostea eta integratzea beste bide baten gisa. Oso interesgarria diozun hori izan ere, Greziak baditu hainbat arazo bere herrialdean, esate bateko hot top horiek, edo indoor areto horiek, hau da, itxedakoak hot top. Oso hitz polita, asmatu duzu, hau da, benetan sabaidunak, ez da? Orain etxera itzutzen izenean hot top ideia hori buruan edo gogoan izango dut nire sala antolatu behar dudanean. Baina egia da Greziak badituela bere berezitasun batzuk eta aipatu duzu zuen aurkezpen horiek eta eskariaren bidez egiten diren estrenaldi horietan, berdin gertatzen da eta herrialde eskandinaviarretan ere antzeko zerbait gertatzen da, baina zuk zer uste duzu, beste herrialde bat balitz, beste arrakasta maila bat lortuko luke? Ez naiz ausartzen 100% berrestera, baina ez iruditzen zait. Gerta liteke, gure
merkatua beste herrialde batean ezberdina izan daiteke, eta iruditzen zait ikusleak ez daudela ohituta gisa honetako tendentzietara. Guk ezi egin behar dugu gure audientzia, gure ikusleak, ez dakit hau berritzailea den beste herrialdetan, baina guretzat bai berritzailea izan zen. Eta beraz gure ikusle horiek ez den jarraitu beharko dugu, eta batez ere Hat House edo itxiak diren areto horietako ikusleak. Izan ere, egia da, pandemiak eragina izan duela eta beste plataforma batzutara jo dugula, Netflix da plataforma horietako bat, baina askotarikoak izan daitezke, eta, bueno, badaude beste batzuk ere, baina gure ustetik oraindik ere hasiera batean gaudela, eta, bueno, oraindik ere ez egin behar dugula, hasi egin behar dugula, eta ikusi behar dugula, nola integratuko ditugun baliabide horiek guztiak. Guk ere banatzaileak ikusten ditugu beraz, gure audientzien ezle gisa, ez da? Bueno, behar bada, audientziak ere onartu egin beharko du, ikusleak onartu egin beharko dute, ideia hori. Is there anything that you did, because you talked about... Baina jo dezagun orain Mendebaldera. Baina aurretik ere aipatu duzu zer ez duen funtzionatu, baina zer ikasi duzu, ze bide horretan. Hau da, orain atzera begiratuko bazenu, zer integratu duzue zuen bide horietan, edo zer integratu daiteke etorkizunean ere. Zure azkenen diapositiba horretan ere aipatu duzu, asko ikasi duzuela. Eta egokitu egin behar dela, ezta? Bai, egokitu egin behar dugu eta berritu. Hori da gure lehenetsi beharreko bidea. Eta zentratu egin beharko dugu, bueno, itxu-itxuan digitalean bolkatu beharren edo ikusi egin behar dugu. Izan ere, Grezian ditugu gure baliabide tradizionalak. Telebista ere, oraindik ere, indarra handiko baliabidea edo bidea da. Online plataformek ere indarra hartzen ari dira gaur egun bestetik. Eta ikusten dugu, gure kontsumintzaileak aldatzen ari dela, produktu aldatzen ari dela, eta egia da digitalak, edo plataforma digital horiek ere, indarra hartuz doazela. Behar da, hori izango da bidea, ez da ikusi beharko da, ikusleek nola parte hartzen duten marketing kanpaina horietan, nola esku hartzen duten, behar da, ikusi dugu, bide honek edo pandemia honek, nolabait, online kanpaina horiek indartu dituela, parte hartze horiek handitu dela, eta etorkizuneko espainaldietan ere indarra hartu dezaken tendentzia izan daitekela, ez da? Bai, eta badago alderdi positiborik ere, izan ere, bueno, guk jasotukun informazio hori, bildu dukun feedback hori, online erabili duten ikasleek egin dute, eta nolabait oso positiboa izan da guk jaso duguna itzuleran jasotako hori. We should always end these things on which is the positive negative. There is no such thing as a positive because things are going to change all the time. Beti jokatu behar dugu ondorioetan, baina ez soilik baikorra den zerbait, positiboa den zerbait, ze gauzak aldatuz doaz, ikasi genuen, baina... Entzuten duzu, bai? Cineart Filmsetik nator, Herbeheretan gaude. Gure egoera nahiko ezberdina da. Ze etxealdian hasi ginen merkatu nahiko garatu batean, jada katalogo nahiko zabala geneukan. Hasteko, esango dut marketing enpresa batekin lan egiten dudala, eta gure lana etxaldian zehar izan zen haztea, geuron publikoa hartzailea sortzea. Gauza nahiko organikoa da. Ze guk ez baldin badugu geurok gure publikoa aurkitzen, film handietarako egin diteke konpainiekin, baina txikiekin, arte eta entsegu filmekin ezin dugu horrela jokatu. Beraz, hasteko zifra batzuk emango dizkietu, zenbaki batzuk. 2 etxealdi izan genituen, guztira 10 hilabete irauntzuten. Theatrical, 25% jetxi zen, alegia antzerkien arloa. Theatrical, hobeto esan da. Video television horrek gora egin zuen, 40%.
Eta VDO merkatua bikoiztu egin zen. Arte eta entsegu arloa hirukoiztu egin zen. Beraz, itxialdiaren hasieran, horrelako, izu ikaragarri bat etorri zitzaigun, baina gero pentsatu genuen, tira, aukera izan diteke beti egin izan nahi dugun hori egiteko, alegia online gehiago inbertitu eta filmak beste erabatera ikusten hasi. Marken asmakizun bat izan zen hau, eta ondorioz hasi egin ginen konfinamenduan zehar, etxealdian zehar, ze denok ari ginen gauzak online ikusten, eta ezinbesteko aukera paregabea izan zen guretzat. Goazen hurrengora. Adibide batzuk emango dizkitzuet. Adibidez, BVD gehiago erosi genuen, zuzenean, etxealdian zehar, hoi baino gehiago, urtean 20 bat, hauek dira ondoen jardun zuten 6ak. Areto komertzialetan ondo egingo zuketenak, baina zuzenan VOD era pasatu zirenak zuzenean. Oso titulu indartsuak ziren, baina horre arazoren bat sortu zen. Eta gero, beste 7 film bagenituen, plataforma guztietan, eta 2019an oso urte ona izan genuen teatrikalen, oso ona estreinaldi berriekin, eta bar. 2020an ala jarraitu genuen plataformetan, eta horrek lagundu zigun kontzientzia maila handiagoa, ezagutza maila handiagoa sortzen. Beraz, zer egin genuen hazteko, haztea lortzeko? Adibide batzuk emango dizkizuet. Hasteko, aldatzeko modua aldatu genuen. Teatrikol estrainaldietarako erabatera eta VD beste erabatera. Hor erronka bat izan genuen, zerbait aldatu beharra zegoen, alegia ikusgai izan behar genuen online, gero eta gehiago gainera. Zerbait berria sortu genuen, lan egiteko modu editorialago bat. Alegia, etzen soilik marketinga. Hasi ginen galdetzen, zer egin nahiko zenuke edukia egiteko eta ez bakarrik bideo muntaketa. Gaitasun berriak ikasi genituen gure edukia hobetze aldera, eta aukera handiak sortu zitzaizkigun. Eta gainera, lan asko geneukan etxealdian zehar egiteko, erabat aldatu behar izan genuen gure edukia, eta egokitu behar izan genuen bestelako estreinaldietara, modu ezberdinean gauzak egite horretara. VVDO merkatu horretan zentratu ginen gehiago, planteamendua ezberdina izan zen, editorialagoa izan zen. Eta geure materialean zentratu ginen. Adibide on bat da, adibidez egin genuen kanpaina bat, ez pixka bat zurearen antza izan zuena. Filmak online eskaini genutuen jendea ez egin behar genuelako. Arte eta entsegu filmak gustukoa zituzten, baina ez egiten non aurkitu, eta horretarako kanpaina bat abian jarri behar izan genuen. Hori izan zen modu bat. Eta bestalde, ikasi genuen baita ere titulu gehiegi, izenburu gehiegi komunikatzen badituzu, horrek ez duela funtzionatzen. Etxealdi hasieran, konfinamentu hasieran, online kanpaina asko egin genituen, merkea zen eta eraginkorra, baina gero konturatu ginen, hainbeste film aldi berean eskaini genituenean, horrek ez zuela funtzionatzen. Azken batean, film zehaz bat eman behar genion gure ikusentzulari, gure publikoari. Badira filmak,
profil bereko hartzaileak dituztenak arte eta entseguko filmen aldean. Ez genuen beldurrik izan eta horrek izugarri lagundu zigun. Hain azkar hasi ginen, ez ginen zain geratu ikusteko zer aterako zen handik, ez besterik gabe egin genuen eta ondo funtzionatu zuen. Beste planteamendu bat ere hartu genuen, Herberetako prentsa teatrikoleko estreinaldietan zentratzen dira, askoz gehiago, baina presta agertu ziren BDVO hoiei buruz ere hitz egiteko, eta hortik etorri ziren elkar hartuta egin genituen promozio lanak, eta batzuetan uztartu egiten genituen, zinemako filmak, streaming bidez ematen zirenekin, adibidez Almodobarren katalogo guztiak, eskaintzeko aukera izan genuen. Beraz, elkarlanerako beste bide batzuk aurkitu genituen, eta hori lehen asko zailagoa zen lortzen. The VOD platforms, we have one thing what was really nice during the breakdown. We have in Holland, we have a theatrical Herberetan BVOD hoiei buruz plataforma ezberdinak dauzkagu, horietako bat zehatza arte eta entsegu filmetarikoa da. Hilean 21 ordu, zinemetan ikus ditzakezu nahiaina. Baina, zinemaretoak itxi zirenean, zagartatu zen, film horiek online eskaintzen hasi zirela, eta hori oso ona izan zen, ze publiko hori fidela baita, leiala baita. Eta, orduan, haiekin batera lan eginez, publikoa online aurkitu genuen, eta esan genien, film horiek ikus ditzakezue, zinemaretoetan bezala, baita online ere. Piko litzateke beste plataforma bat, VOD-en dagoena. It's the art house film theaters are connected to Pickle. You can see the film in the theater. Pikolekin lotuta daude arte eta entsegu zinema areto hoiek, bertara joan zaitezke, baina, ez dakit, nahituta baldin bazaude edo, etxetik ere ikus ditzakezu. Eta, era horretan, beste sustatzen ari zara arte entsegu areto hori. Ez dakit, azkarregi erakutsi dizkizu ez zifra horiek, baina tira. Hemen dauzkagu top iruak, ez da, punta-puntako irurak. Pickle, Cineview. They really took care of that we could find our art houses audience again back on the online part. Beraiek lagundu egin ziguten. Totally other league was Pathé. Beste kide bat ere izan genuen, Pathé. We gave them a couple of weeks. Hor itun batzuk, esklusibitatea itun batzuk sinatu genituen, akordio batzuk, 3 aste eman genizkien bestei baina lehen filma ateratzeko, eta horren truke kanpainak egin genituen, promozioa egin genuen hoien alde. Era horretara onura bat ateratzen zioten itun horri, akordio horri, eta guk berriz eskaintza zabalagoa izango genuen aurrerantzean. Eta publiko horrek gu hobeto ezagutzeko aukera izango zuen. B2C, horretan ere zentratu ginen, hor hasi nahi genuen. Autoritate edo jakintza maila handiagoa zegoen, arlo horretan, film batzuk aukeratuta zeuden jada, eta gu geu ere prestatzen are ginen Amazon Prime Channelen txertatzeko edo argitaratzeko, eta gero arte entsegu filmetako gure sare propioare bageneukan. Lehen aldiz, gure marka, gure izena erabiltzeko aukera izan genuen, zuzenean publikoaren gana iristeko geure filmak erabilita. Aldi berean, zuzendarien bilduma bat ere argitaratu genuen,
zuzendari garrantzitsu guztien filmak eskaini genituen gure web horrian, online, ez berehala eta film gehiago saltzeko, baizik eta kontzientzia handiago bat sortzeko. Jendea jakin zezan, zuzendari gehiago zeudela, esaten genien gauza gehiago ikusi dezakezu han edo hemen. Eta gure ezagutza editorialetik abiatuta esan genezaken bideoak eta bestelako materialak prestatzen ari ginela. Eta hor eman nahi genuen sentipena zen, hor bazegoela film bat zuzendari on batena eta gainera eskura zegoela. Gogoratu SWAT kateak eta Entxegu filmetarako horiek gora egin zutela etxealdian zehar, konfinamenduan zehar, eta hortik abiatuta guk ere hazteko aukere izan genuen. Orain, berriz ere, zinema aretoak zabaldu egin dituzte, eta beldur ginen, hortik aurrera jendeak ez zuela orduan jarraituko, baina badirudi biak mantenduko direla, eta elkarrelikatzen jarrai dezakegula. Zenbat gauza gertatu ziren konfinamenduan etxealdian, ez da? Gauza zoragarri asko atera daitezke hemendik eta ziurrenik bat egitea, ez da, marketing kanpaina beste gauzekin batera egitea, alegia, marketing kanpainak baina egunkariak ere bai, zinemak ere bai, VOD eta batak ez du beste ordezkatu behar, baizik eta uztartu egin behar ditugu. Hemen aldaketa demografiko bat egon da, ez da? Ze behar bada jende nagusia zuen publikoko parte izan zitekeen, ez da? Publiko nagusi horren parte, bai jakina, demografikoki aldaketa bat egon zen. Pikolen adibidea ona da alde horretatik, ez da, ze audientzia hori berena zen, baino ezin ziren aretoetara joan, Eta orduan, beraiek hasi ziren promozioak egiten, eta guk beraiekin elkarlanean jardun genuen, eta areto gehiago etorri ziren atzetik. Hala, badakit, beraien ikuslea, helduagoa dela, eta bar. Ez baina, orain hori ez da mehatxu gisa ikusten, ez? Ez da gutxiagorik ere. Aldaketa bakoitzaren ondoren, distribuzioan banaketan denbora asko eman dut, baina badakite hasieran gauzak okerrera egiten badute ere gero zerbait onuragarria atera daitekela, ez dagoela mehatxuriko. Nik uste dute elkarrekin bizi daitezkela elkarren ondoan, eta hori frogatu da, ez da? Zer behin zinemarituak ireki, VOD horrek ez du bera egin. Bai, hori, biok esan duzue, ez da? Ados egon zarete hortan, ez da? DVD-ak ez zaukan itzala hundirik, ez zaukan ospea hundirik, baina badirudi VOD ezberdina dela, ez da? Zu zinemaldi honetan zaude eta behar bada zerbait ikusiko zenuen horrela arrakastatsua izan daitekeena, ez da? Horrela funtzionatzen du, ez? Horrela hori da zure lan, ez da? Hortan datza, ez da? Baina orain zenolako gaitasun hartzen dituzu horiek antzemateko? Bai, egia da gaitasun hori pandemian zehar garatu egin zerela. Ze baziren izenburu batzuk, perfektuak biribila zirenak VOD-erako. Eta ez dugu esaten, horrekin ez dugu esan nahi izenburu batzuk txarrak direnik, baizik eta beste batzuk hobeto funtzionatuko dutela online. Behar bada, jendea elitzatekela goiek ikustera aretora joango, baina etxetik ikusiko dutela, bai. Egia da, kontzeptu hori interesgarria dela. VOD-ek behar bada genero aldaketa bat ekarriko du, ez da? Oso ondo aurkeztu duzu, gardenki horietan, banatzaileak ez daude ohituta markei aurre egitera. Baina hildo horretatik bururatozkit marka asko
zeinak aretoetara begira sortu direnak, edo lan egin dutenak, ze kalitatezkoa dira, konfiantzazkoak, zine hartoietako bat litzateke. Kasu honetan, izenak, markak, eta bar, pixka bate joerak sortzeko gaitasuna daukatenak, zineart izan denean iraganean joera horren adierazle edo. Ez dut uste nik hor joera nagusi bat dagoenik, baina esango nuke jendearen bilakabide arrunta dela. Netflixen adibidez orain edozein film aurki dezakezu, ezta? Ikusi nahi dituzuna, beraz hori, nabarmentzeko zerbait da, ezta? Horrek adierazten du nortzu garen. Ez dut uste hori refusatu daitekenik edo mespretxatu daitekenik. Ze merkatu aldatzen ari da eta horrek argi uzten du. Nolabaiteko, zuzendariak iritzi sortzaileak gara, lider gara. Bai, egia da, industria konsumitzaileari begira dagoen zerbait bihurtu dela. Eta hor badira kontrasteak, aldeak, eta antzekotasunak ere bai aurreko merkatuarekin alderatuta. Baina tira, orain urrengo izlari ere emango diot hitza, zuen enpresa integrazioan txertatze horretan garatu zen, ezta? Eta behar bada, So I would like to speak specifically about two films and two cases. Niri gustatuko litzaidake bi film aipatzea eta bi ikuspegi. VOD platform, which is our own, and then theatrical release. Uztartutako edizioak erabili ditugunak. VOD plataforma eta zinemaretoak. Baina Txekiar herrialdeko merkatuaz hitz egin nahi nuke hasteko oso txikia da, pandemia aurretik, 7 film besterik ez ziren ateratzen. Beraz lan asko egin behar izaten genuen jendea, publikoa zinemara joan zedin. Eta horregatikan film bakoitza horrelako ospakizun handia izaten zen. 800 bat areto dauzkagu, baino denek ez dute modu jarraituan funtzionatzen, horietako batzuk udan besterik ez daude erabilgarri, gero streaming platforma ditugu, eta globalez gain baditugu nazionalak ere, Argot adibidez, beste bat dokumentaletan zentratutakoa. Eta esan bezala streaming plataforma ugari dago gurean. Telebistekin lotuta daudenak. Pandemiaren aurreko urtea onena izan zen Txekiar filmarekin, publikoa, inoiz baino publiko gehiago izan genuen, eta Txekiar filmek sekulako arrakasta lortu zuten, eta hori ez da askotan gertatzen. Zineak bi alditan itxi ziren pandemian zehar, martxotik aurrera, eta urritik aurrera aurtengo maiatzera arte. Maiatzean ireki ziren zinemaretoak, hasieran 150ko edukierarekin, eta areto multipleak itxita jarraitu zuten. Zerbitzuen salmenta 50%koa baita. Hemen ze asmo izan genuen, gustuko genituen filmak kartzea Txekiar Republikara. 2013an sortu genuen geure plataforma propioa, Aero izeneko hori. Gure idazleak ez dira Netflixekoak edo HBO-koak, baina badugu marka bat, eta ikusten dugu jendeak gure materiala, gure autua
gustuko duela, eta hori aukeratzen duela, bueno, gertuago dagoelako beraien gustuetatik. Zaletasunetatik. Aerofilmsentzat joan den urtea, ironia bat badirudi ere, onena izan zen. Ze dokumental txekiar bat argitaratu genuen, kaleratu genuen, predatzaileei buruzkoa, aurrak neskatuak online aurkitzen dituzten hoiei buruzkoak, eta beraz, bueno, aurren segurtasunaren gaia eraman zen online, badakit oso gai iluna dela, baina guretzat oso ona izan zen, arrakasta izan zuelako. Pandemian zehar My Cinema Online plataforma jorratu genuen. Hor saiatzen gara zineman lortzen dugun esperientzia hori erreplikatzen edo irudikatzen. Hala, publikoak arpidetza bat egin zezaken filmak eskuratzeko eta hortik ateratako diruaren parte bat zinema aretoetara joango zen eta hala haiek babestuko genituzten. Bestalde, ekitaldiak erantolatzen genituen, zuzendariak gonbidatzen, mai ingurukoak antolatzen genituen, topaketak, behin film horiek ikusi eta gero, eta era horretan, ikusentzulek elkarrera egin zezaketen, harreman bat izan zezaketen zuzendari horiekin. Txekiar zuzendariak gonbidatu genituen, pasadizoa kontatzen zizkiguten, bereiek egin zituzten film horietako pasadizo batzuk, nola egiten zituzten zenbait estena, eta azalpen horiek guztiak eman zizkiguten. Bestalde, gure autozine edo propioa geneukan, pandemian zehar funtzionatu duena, eta alegin handia egin genuen VOD plataformaren inguruan. Film asko hartu genituen aeroboderako eta baita gure zinema aretoetarako ere. Bad Luck Banging, Ruda Juderena, eta eslovakiar film bat ere bai, The Servant. Bigarren horrek ez zuen halako arrakastarik izan, aeroboden 2 astetan proiektatu genuen, eta My Cineman kaleratu zen zuzenean, baina horrek oihartzun bat izan zuen edabideetan, eta hori baliagarria izan zitzaigun filma aretoetara iritsi zenerako. Horrez genukan esperantza gehiegirik film horrekin, baina tira. Baina espero genuena lortu genuen eta azkenean arrakastatzat hartu genuen. Aldiz, Judefen film horrek Berlinale irabazi zuen, film honenaren saria, eta horrek nola ez, biztarazi egin zuen, eta arreta jaso zuen. 3-5 saio izan zituen txekiar prentsan, Berlinale irabazi zuenean lehenbizi, eta gero aeroboten argitaratu genuenean VOD film gisa. Beraz, diru gehiago ordainduta ikus zitekeen denbora gehiagoan zehar eta jende guztiak ikusi zuen. Gero aretoetara eraman zen 2 astean, 2 asteko tarte batean, eta gero alde batera utzi behar izan genuen, ze presbariko zinemaldira eraman behar zen, eskutatu egin behar izan genuen. Eta, edabideetan izugarrizko jartzuna izan zuen, horrek. Irailaren 2an zinema aretoetan estrainatu zen eta jendeak jarraitzen du aretoietara joaten. Bigarren film arrakastatsuena da guretzat, orain arte. Eta horrek, gainditu egin ditu, ohituta gauden zifrak. Txalo berba. So for Aerofilm, I mean, Caught in the Net is actually Aerofilms erako. that's a kind of wonderful example
adibide ederra da, adierazteko film batek ze arrakasta izan dezakeen planteamendu integratu horretan. Pandemia zerbait aldatu zuen estrategiari begira, edota hori jada Aerofilmsen kulturaren albat zen. Ez, nik uste Aerofilms oso malgua dela, oso arina, ez da pasiboa, beti saiatzen da bide berriak aurkitzen, jendeari filmak eramateko, orkesteko. Ez daukaz ikusi VOD-rekin, baina arrakasta ikaragarri eduki genuen klimaxekin, zuzendaria gonbidatu genuenean, Pragan gure aretoetan aurkeztu genuen lan hori, eta gero Teknokloken topaketa bat edo ekitaldi bat izan genuen, zuzendaria bertaratu zen, eta aretok bete egin ziren estreinaldia baino 2 aste lehenago, eta modu zoragarria izan zen film horren berri emateko Target taldean. Beraz, oso modu arinean eta malguan funtzionatzen dugu, esperimentatu egiten dugu, eta jendea benetan implikatu egiten da gure filmetan. Karloi Bariko zinemaldian ikusi genuen hori. Beraz, hor integrazio bat dago, bat egiten dago pelikula handiaren eta online horren artean. Baina nik uste dut pandemiak behartu egin zintuztela gauza gehiago egitera, ez da? Berez hortzegoen zerbait areagotzera. Preview horri dagokionez, uste duzu orain konturatzen garela zer funtzionatzen duen eta zer premium VOD horri dagokionez? Ikasten ari gara hortan? Bai, VOD-ren kasuan, bueno, ez dauka zertan eragin txarra izan takilari begira. Went a lot of money, even it was possible to see it for 2 weeks on VOD. So we think that at this moment... 15 egunean zehar VOD-en ikusteko aukera egon zelako. Beraz, hori dugu alde aretoekin negoziatzen dugunean. Alegia, ez daukagula zertan hain tarte luzea utzi aretoan erakutsi ondoren online eraman arte. Eta nola erantzuten dute zinemaretoek? Izketan diar dugu, ez da, multi-aretoek beraien ere arau propioa dituzte, eta ez dute tarte hori galdu nahi, ez da denbora tarte hori galdu nahi, baina jada jarrera irekiagoa daukagu. Bai, hemen arintasunaz diar dugu, malgutasunaz, eta baina behar bada esperimentaziorako unea da. Film batzuk funtzionatzen dute, beste batzuek kalte egiten die. Badirudi film bakoitzera begira Aerofilmek pentsatzen duela, bueno, honetarako ez dugu bat ala bestea behar, ez? Ikasten ari zaretela dirudi. Bai, guk uste dugu gure izenburu batzuentzat oso ona izango dela, ez? Dokumentaletarako, adibidez, ze gehienetan jendea ez da horiek ikustera zinematara, aretoara joango, ez? Zerbait handia nahi dute, harrituko dituena. Guk uste dugu bigarren bizialdi bat izango dutela VOD-en film horiek. But I know what you mean. I mean specifically to very small films. I know exactly what you mean. I think it's, I think... Bai, nik ideia txiki batzuk eman ditut eta iruditzen zait. Aipatu duzuna, zure hitzaldi honetan, integrazio hori praktikan jartzen duzuela, ezta? Baina Aerofilmek nolabait hartu ditukateko atal ezberdinak eta bere planteamendu ezberdina da. Esperimentazioaren bidetik jo duzue, badirudi horrek funtzionatu duela, eta ikusi duzuela, aurrera eginala, ikasteko zerbait positiboa atera duzuela. Positiboa denak gehiago gailendu egin dela negatiboaren aurrean. Eta beraz egia da oraindik ere negoziatu egin behar da, aretoekin, eta negoziazio hori oraindik ere egiteke dago. Baina, gero ikusiko dugu, horren inguruan izango dugu aukerarik hitz egiteko, eskerrik asko, beraz. Yeah, hello everyone. I'm Emily. Keixo, egunon denoi. Emily naiz, Triart filmetik nator. Eta zuzenean nire, kasu batzuk aurkeztuko dizkizugu, gure kasu aurkeztuko dizut egia da. Bertan, zinemak ez direla, aretok ez dira itxi. Eta beraz, ez berdintasun hori daukagu, bere murrizketak izan ditugu, murrizketa batzuk noski, baina
baina oraindik ere aretoak mantendu ditugu. Eta beraz, eta horri esker, guretzat ona izan da, gu lanean jarraitu dugu, ohikotasunean ia. Naiz eta, titulu batzuk indartu ditugu, aurrera eraman ditugu, baina zer gertatu da? Guk bagenukan plan bat Greta filmarentzat, eta bertan barne produktu bat izan zen, oso interesgarria. Eta guk filmatu genuenez hor mantendu behar izan genuen, promozionatu egin genuen, eta beraz, datak iritsi zirenean, nolabait, 50 bat lagunek ikusi zuten zinema aretoetan. Eta egia da ordurako mantenduta zudela irekita areto guztiak, eta beraz guk honekin benetan ekitaldi handia, jendetsua espero genuen. Eta, oraindik ere, espero genuen oraindik ere hitzaldiak eman genituen, gonbidatuak izan genituen aretoetan, eta aukera genukan bertako produktua izanik, bertan parte hartu zuten guztietan, herritarrek ere parte hartu ahal izan zuten, jendearen gana irits gintezken, eta baina gerora itxi eta ordutik aurrera gure kate handiena, zinema produktorerik handienak, oso gutxi izan zituen, eta istea erabaki zuen. Erabaki zuten iste zer gertatu zen? Ikusleak hori ikusita pentsatu zuten areto guztiak itxiko zirela, eta beraz gure zinemagintza guztiare zintzilik edo ziren izan ere pentsatu zuten, naiz eta gero ez ziren itxi. Ez genuen estrainaldia mugitu nahi izan, mantendu egin genuen, eta beraz pentsatu genuen, zer egin. Digitalki abiaraztea zen, eta digitala izan 50 lagun eduki genitzeko ikusaldi horretarako. Baina gure panela osorik digitala zen, eta 100 bat pantalla daude herrialde guztietan, beraz 50 horiek asko dira, eta denetan agertu zen, filma estrenatu zen, ia areto guztietan, eta zer gertatu zen, ostiral batean atera zen filma, eta astelenean aforoa murriztu egin zen, 50-tik 8 murriztu zen, lehengo erditik 8 eta pentsatu genuen hori ikusita, gure aretoek ezingo zutela mantendu, irekita mantendu, adeak zabalik mantendu, eta beraz horrek behartu egin gintuen nolabait ideia berritzaileetara jotzera, bizirauten jarraitu ahal izateko. Beraz, zer egin genuen, lehenik eta behin, aretoetarako bakarrik estrenatu genuen film hau lehenengo astean, esklusiboa izan zen estrenaldia, eta 100 bat aretoiek dagoeneko, aipatu moduan, erreserba eginda zuten, eta badaukagu beste VOD plataforma Trioclean izena duena, eta hori bidean eraiki genuen, arin batean, guk geurek hau egin genuen horretarako ez genuen automatizazio prozesurik eskuz egindako lana izan zen. Eta, filma erreserbatuta zuten aretoetako batzuk zabalik mantendu ziren, beste batzuk ez, baina, batzuk dagoenek kanpainak abiarazitu zuten, euren ikusleak gogoan, eta zer erabaki zuten, plataforma bat antolatzean non, sarrera bat lortu zitekeen, 129 euroren truke, eta horrez gain, 2 euro gehiago inbertituta, erabaki egintzen ezaken, zein aretotan ikusten ezaken filma. Eta prezio hori finkatu zenuen, eta prezio osoa, bestera bat erositako sarreraren berdina, parekoa izango litzateke. Beraz, guretzat
Gretarekin ekonomikoki etzen onuragarria izan, ez genuen hainbeste etekin atera, baina iruditu zitzaigun, honen bidez bai laguntzen genituela gure filmaren estrenak eta erreserbatu zuten areto horiek. Well, here you see Hemen what we built is the Portuguese cinema. ikusten dugu nola lortu genuen, nola ereki genuen gure plataforma, horren bidez beste saiakera bat ere egin genuen, bono gixako bat sortu genuen, eta bono horrekin, zure aretoetara joaten jarrai zintezke, naiz eta momentu horretan ez ziren erabili behar bonoko bale guztiak. Eta, bagenekien beste leku batzuetan ere gertatu zirela horrelakoak, eta horrez bagenekien bai ikusleek, bai zinemaretoek ere ezaguntzuten bonoaren ekimen hori, beraz horrekin hori martxan jarri genuen, asteburu batean martxan jarri genuen, eta beraz 100 areto horiek, erreserba egindako 100 areto horiek, etekinak atera zituzten, aurrera ateratza lortu zuten, ez zuten etekin handiegirik lortu, baina, konpentsatzeko adina eta etekin txiki bat ere lortu zuten. Aurrera, Gretaren ondoren, aurrera eginez, beste film batzuekin ere saiatu ginen, gure plataforma horretan, VOT plataforma horretako bonak eskaintzen jarretu genuen, eta bertan, zitezkeen zinema aretoak, guk aukeratutako zinema aretako besteko aukera. Geneukan bon horien bidez, baina hori guztia azkar egin genuen, eskuz egin genuen, sistema automatizaturik gabe, eta oraindik ez dugu ongi baloratu ahal izan zenbateko etekin atera dugun guk enpresa gisa, baina iruditzen zait, horretara iristen ari gara, bai ikusten dugu energia asko inbertitu zenutela horretan, saiatu zinetela aretoak integratzen zuen marka horren barruan, alternatiba ezberdinak ikusi dugu, eta badakigu, oraindik ere antzokiak direla, diru hori konpentsatzeko modurik onena, eta egia da gardenena ere hori dela, aretoetako sarrerak lortzea. Baina badirudi hori, atal garrantzitsua izan zela, zuen planteamentori gau da gogoan izan zen dituzten aretoak, haien bizirauta ere gogoan izan zenuten, eta horri ekintzen nioten, hori integratu zenuten zuen plataformetan. Halaxe izan zen, eta aukera ireki edo zabaldutzitzen egun aretoekin beste modu batean lan egiteko ere. Ikusi duzu hori horrela aldaketarik, zinema aretoen jokatzeko modutik, izan ere gure jendearekin lan egiten dugu, baina pandemian zehar sentitu duzu nolabait babes hori aldatzen ari dela, bertako jendea edo komunitatean aldatzen ari dela? Ez, bai ikusi dugu zinema aretoek badutela aukera, irekita eta itxita egoteko aldi berean. Eta hori onuragarria da, ezagutzen zuten haien publikoa, komunikazio zuzena zuten beren publikoarekin, eta, zuten orain ikusleari eskaintzeko zerbait aretoak itxiarren, eta oraindik ere, etzen bale horiek lortuta, etzen momentuan erabiltzeko zerbait, eta gero ere erabili ziteken sarrera batzen, baina hori ere lortu daiteke, eta horrek, jende gehiagora iristen lagun dezake ezta. Bai, eta merkatutik atera zirenean, areto txikiak eta ez zain txikiak, Estokolmo gisa edo Kodenburgon gisa, igo ziren, pixka bat zabaldu ziren, eta lortu zuten. Eta egia da hemen beste elementu interesgarri bat ere badagoela, izan ere, alderdi ekonomikoaz ari gara, diru ez ari gara, baina zuek gehitzen duzuen beste balio erantxe hori, eskaini dituzue bertako aktore eta filmeko parte hartzaileekin egindako eztabaidak. Eta hori guztiak aretoetan ere eskaini dituzue. Eta horrek eraginik izan du prezioan, hau da, prezioak fijatzeko baliabide ezberdinetan, edo aldagai ezberdinak baldintzatu ditu, lortu duzu hori, izan ere oraindik ere, egia da ikusleen espektatibak hor daudela, eta oraindik ere, ikusleek ez dutela gehiago ordaindu nahi, hori da euren esperantza, ez da? Eta beraz, prezioa fikatzerakoan horrek eragin nabarmena izan du, iruditzen zait etorkizunera begira zaila izango dela, izan ere denok badakigu jendeak diru kantitate beragatik gero eta gehiago espero duela, edo
nahi duela. Ez da, bai, hori da ikusleen tendentzia joera. Nola eziko dugu, nola eziko ditugu ikuslak izan ere, bueno, online susta, zenbat urte ditu, berretak badiru 50 urte dituela, baina badago nola baiteko sentsazio bat non gero eta balio erantzik gehiago izango dugun, eta gero ikusten dugu balio hori ez dela diru bihurtzen. Eta hemen publikoan askok galetuko dio bere buruari, eta hausnarketa hori egingo du. Eskerrik asko zure aurkezpenagatik, zure hitzengatik, esperientzia partekatzeagatik, eta orain, bueno, ikusleetako norbaitek partekatu nahi duen zerbait balego edo galderarik egin nahi batut, aukera izango luke horretarako, mikrofonaren zaila egon mesedez, eta mikrofon eritxitakoan galdera egin. Eskerrik asko. Nahi Glasgow Filmsetik naiz, eta nik ere badaukat banatzaile bat eta zinema aretoa. Aretoaz diozuna oso garrantzitsua da, izan ere zinema aretoek jarraitu nahi dute banatzaile ezberdinekin lan egiten film horiek erakutsi ahal izateko. Guk Glasgow badauzkagu gure filmak, eta bertan aretoek euren marketing moduak dituzte egiten jakiteak dauzkate, eta banatzaileak behar bat ez dituzte hori erabiltzen. Guk Glasgowko zinemaldirako, esate baterako, 52.000 ikusaldi izan genituen, eta hori itxialdi bete-betean. Eta beraz, 12.000 saio gehiago izan ziren astebetean, eta hori benetan arrakastatxoa izan zen. Eta egia da gure etekinen 50% banatzaileekin eta produktorekin banatu genuela. Eta beraz, interesgarria da, guretzako giltzarri da aretoekin lan egitea, bai? Eta esketzen dizut, zure esperientzia hori ere oso interesgarria da, banatzailei begira. Eta horreik, markarekin ere badu zer ikusirik izan ere Glasgowren ikuspuntutik, eta gogoan dut, gai hori online integratzetik hasi zinetenetik, zenbateraino daude lotuta zinema eta VOD, bai, egia da, guk gure playerra izan dugula, gure bideo on demand edo VOD plataformak dauzkagula, eta egia da gure esperientziak ez dugu ez dugula bideratu behar aretoa. Hau da, jendeak jarraituko du aretoetara joatzen, eta bueno, guk hori erabili genuen gure plataforma zabaltzeko eta bide egiteko, baina programazio dagokionez ere zerbait egin dezakegu aretoetan. Izan ere, bueno, aste betean zerbait erakutsi dezakegu, estreinatu dezakegu, eta gero beste 3-4 astetan online eskinik. Eta orduan jendea kontrolatuko da, ikusetako pelikula edo film hori hor dago, VOD plataformatan dago, on demand jarraitzen du, eta guretzat egia da Eskozia oso anitza dela, ez dagoela inbeste areto, eta gure marka edo gure aretoak, bueno, herrialde guztiak egiten dira, eta hori iruditzen zait beste herrialdeetan ere gertatzen dela. Hau da, muga geografiko hiek aldatu daitezkela, edo hori irisgartasuna guk bestetik inklusioan asko sinesten dugu, eta pentsatzen dugu aretoetara iristen ez diren horiek ere zinemagintzan parte hartu dezaketela. Bai, aipatu duzun azken puntua oso interesgarria da, izan ere hor badira hainbat elementu, eta aipatu duzun azken puntu hori oso garrantzitsua da. Hau da, ikusleak edatzeko edo gure filmak ikusleen gana iristeko eskaintzen dituen aukerak interesgarria da, irisgarritasuna barkatu hobetzen du. Nola ikusten duzu zuek hori zuen herrialdeetan? Bai, iruditzen zait estrategikoa izan daitekeela, estrategia gisa erabil genezake irisgarritasunaren auzia. Izan ere, saiatzen gara beti funtzionatzen duen hori topatzen. Saiatu behar gero gure film horretan funtzionatuko duen modua topatzen. Film guztiak dira ezberdinak, eta horre filma zuzentzen zaion audientzia edo ikusleak ere ezberdinak izango dira. Eta beraz, hemen ikusten dugu, eta ikusi behar dugu nola batzuek hobeto funtzionatzen duten aretoetan, eta beste batzuk hobeto funtzionatzen duten VOD plataformetan. Beraz guk, pentsatu behar dugu ze film den erakargarri ze plataformetarako, eta hor jokatu bai egia da, eta egindako ikerketek ere erakusten digute, audientziak berak erabakitzen duela. Hau da, audientziak ikus dezake film bat behin edo birritan, baina aretetara jotzen duten horiek gero behar bada berriro ikusiko dute, eta gero bestetik irisgarritasunari dagokionez ere badaude, aretatik gertuago daudenak edo urritago. Egia da zuen errealitate ezberdina dela, Eskoziarekin alderatuta, zuek ere faktore geografiko ezberdinak dituzte, baina kulturari dagokionez edo zuen ohiturari dagokionez lortu dezakegun nolabait film hauek zabaltzea edatzea, ez? Eta saiatu zaitezkete behar bada. Erronka ere izan daiteke, ezta?
It's there. Bai, iruditzen zait hor dagoela. Erronka hor dago. Ez dakit zehazki nola Difficult, you have to, azaldu. I think will become more and more a part of it. And it Ez won't da, hurt zaila each baina other, it will help gero eta kontzientzia handiago hartu behar dugu horrekin. Eta egia da, kombinatu egin beharko ditugula, aretoak, plataformak, eta kombinazio horiek ere sustatu egin beharko ditugula aurrera begira. Eta irisgarritasun hori bermatu beharko dugula bietara, bai aretoetara, bai beste plataformetara ere. Eta hori edatu beharko dugu ikusle guztien artera. Bai, Kristinek ere zerbait esan nahi du, egia da, banatzea, ez da zile gure lanbidea da, ez da, banatzaile garen aldetik. Eta zuek ere saiatzen zarete horretarako edo filmak banatzeko eta de guztiengan eristeko mekanismo egokienaren bila abiatzen zarete, ez da? Kristin, zure ustetan eta online plataformak gogoan izanik eta online horretara iristeko ere egin duzuen guztia jakinik, noraino iritsi daiteke merkatua? Noraino iritsi gaitezke ikusle ezberdinetara? Bueno, hor badakigu salmenten bataz bestekoa da, txarreren bataz bestekoa 12koa da. 12 bat eurokoa da, hori da guretzat izan dena, hau da 0.8 izango litzateke, beraz guretzat audientzia zabaltzeko eta audientzia gehiago lortzeko aukerak hor daude. Eta egia da, plataforma digitalek hori ahalbidetu dezaketela. Eta horrez gain, VOD plataformak erabiltzen dituen ikusleak ere, gero aretoetara ere jo dezake. Baina iritsi behar dugu publiko horretara eta ezi egin behar dugu. Ez egin behar ditugu gure ikusleak, saiatu behar gara oraindik ere aretoetara eramaten. Eta behar bada, film hutsak baino teknologikoki aurreratuak dauden beste produktu batzuk ere badaudela. Baina, zuek saiatzen zarete, ikusle guztietara iristen zuen markekin. Eta behar bada, zuen audientzien artean badago, nagusitzat jotzen duzuen ikusle bat, ikusle mota bat. Atenaseko ikusleak, segurunik ez du inolako zerikusirik izango Greziako beste herrietako batzuk, nik aipatu dituzke, eskiatzen esate baterako edo beste leku batzuk. Eta bertako ikusleak ezberdinak izango dira. Seguruenik online plataformak horre egongo dira, zailago izango da, Atenak berak daukan zentralitate edo estresmo horretatik urrutiragotuko. Ez dakit ongi esan dudan, baina egia da audientzia ezberdinak daudela. Eta Atenan egia da aretoetara joatzen duen ikuslak egongo direla, beste herrietan behar bada online gehiago kontsumitzen da. Ez da Atenas bera delako, zabalagoa da, hiri handia da, eta bertan publiko handia egon daiteke, baina Greziako 10 milioi biztanletatik 5 milioi bertan bizi dira, beraz logikoa da gure ikusle gehienak bertan kokatzea eta hori suposatzea. Baina hala eta guztiz ere zinemaretoetara jotzen duen ikusleak nolabait gure enbaxadore dira. Haiek dira filmak ikusiko dituzten lehenak, gure aukera ezberdinak probatuko dituzten lehenak. I think you're telling me it's kind of, what the hell are you talking about, man? It's this is our plan. We're already on this thing. So you're saying that cinemas give you a certain amount of gure plana da, ez? Aipatu dugu, zer diozu, hau gure plana da. Gure plana da promozio hori zabaltzea publiko eta ikusle guztietara. Baina hori baino gehiago da. Gure kanpaina ez da bakarrik Atenas zen kokatzen, izan ere Grezia Atena baino gehiago da. Egia da uartea bera, txikitzat hartu dezakegu, uarte txikitzat hartzeko, baina guk oraindik ere ari gara aretoak zabaltzen. Eta egia da udan, gure ikusleak handituz, doazela gehituz doazela. Egia da beste herri batzutara ere jo duzuela, nabarmena. That's a long-term strategy. I think I've got away with it. Has anyone else got ikusi dugu eta lortu dugu ikastea, estrategia hori baliagarria dela eta pandemian zehar estrategia hori lortu dugula. Beste ekarpenik badago, zuen estrategiarik praktikatu nahi du gurekin, izanen minutu batzuk baino ez dauzkagu, eta oraindik ere, iruditzen zait gai honek askotarako eman dezakeela, mami handiko gaia da. Eta guk ikusi beharko dugu, habilitate edo gaitasun berriak garatu beharko ditugu,
krisi honetako egoeratara egokitzeko eta aurrera egiteko aldaketak oso garrantzitsuak dira. Marketing kanpainetara ere joko dugu aurki, baina zer falta da, zerren gabezia sumatu duzu, zer ikasi duzu bestetik bizitako egoera honetatik etorkizunera begira. Jakinik etorkizunean ere baldaketak nabarmenak izango direla. Putting the film on VOD may not damage it in cinemas. Bueno, bai, lehenik eta behin, egia da, film bat VOD-en estreinatzeak ez duela kaltetuko ikusleku. Hau da, lagundu dezake arrakasta hori lortzen, aldi beren erabil daitezke aretetako estreinaldiekin ere, eta beraz, aretoek ez diote VOD banaketari beldurrik izan behar, ez da euren leia izango. Biak osagarri izan daitezke. Hori da guk atera dugun lezio nagusietako bat. Egia da, gaur egun aretoetako estreinaldiak direla oraindik ere nagusien eta gure irabaziaren zati handiena aretoetatik datorrela. Baina oraindik ere saiatzen ari gara, ikusle beste mota batzutako ikusetara jotzen, horretarako negoziazio gaitasuna beharko dugu, ez da, jakin beharko dugu, badakigu zer funtzionatuko duen, baina hori gure kolaboratzaileei saltzen ere jakin beharko dugu, beraz, hor negoziazio bideak ireki beharko ditugu, ez da, kaldera, bera, egin ediot Kristini, zer egingo duzu ezuek etorkizunari begira? Bueno, badakigu digitala denak arrakasta izan duela, baina arrakasta ez da plataforma digitalena bakarrik, ikusleena ere bada, eta beraz jarraitu behar dugu ikusleak gure aretoetara gonbidatzen. Egia da, plataforma horiek pentsatu behar non kokatuko dut film horiek, filmaberria bada, aretoetara jotzea ere interesgarria da, hori audientziari begira, eta orain azkenik ja gaurko mahai inguru hau iste aldera hitz egin dugu gure banatzaileen trebeziaz eta gaitasunez, zuen enpresa guztiak nahiko berriak dira, Filmbutek 10 urte ditu, okerrez banago. Bai, baina Feelgoodeko jabeak bazeukan aurretik ere esperientziari bazuen beste enpresa bat jabekuntzan, eta bere esperientzia nabarmena da Feelgoodek izandako arrakasta horretan, eta bizitako egoera hau gogoan izanik ere gehiago, baina aldaketa ugari izan dira azken urteetan, aipatu duzue egokitzeko gaitasunaz, enfokatzeko gaitasunaz, eta berbada horrekin amaitu dezakegu, ze trebetasun, ze gaitasun beharko ditugu etorkizunera begira egoera berrietara egokitzeko. Bai, noskin musukoak endezakezun, lehenik eta behin kontuan hartu beharko dugu, aurrera egiteko gaitasuna beharko dugu, egokitzeko gaitasun hori ezinbestekoa izango da, malgutasuna beharrezkoa izango da, eta aldaketei adi egotea ere oso garrantzitsua izango da. Gure begirada haratago jarri beharko dugu, eta merkatutik eta bizi dugun egoeretatik haratago begiratu beharko dugu, eta gaitasun hori ere ezinbestekoa izango da. Gaitasuna beharko dugu, zerbaitetan lanean jardun, eta eraberan, etorkizuneko edo ezainatzen ditugun beste film horiek ere gogoan izateko. Beraz, gure helburu guztia gogoan izanik, beste helburu batzuk ere gogoan izan beharko ditugu, eta horrek hori lagungarri izan zaigu gaur egun, eta audientzietara iristeko ere baliagarri izango zaigu. Beti dago zer hobeturik, beti dago helburu berririk. Zure erantzuteko moduak argi uzten du zure industria zein den, zure industria edo sektorea zertan izan ere gu egokituz, etengabe egokituz zen sektore bata, eta gure eztabaiden erdigune sarritan malgutasun edo egokitzapen hori izaten da, ez da? Eta aipatzen duzunean, aurre hartu behar diogula egoera berriei, egia da batzuetan zaila dela, ez dakigu zer aldatuko den etorkizunean, eta gu egunerokotasun horretan murgilduta gauden heinean sarritan kosta egiten da, ez da, helburu berri horiek zeintzuk diren identifikatzen. Gure enpresako ituta daude epe luzerako estrategiak izaten, baina egunerokotasunari erantzuteko taktikak ere izan behar ditugu, malgutasuna izan behar dugu, egokitu egin beharko gara, eta azkar gainera, izan ere mundua
harin ziztu bizian doa, eta guk ere, ezin gara zain egon zer gertatuko den horri begira, eta ez dugu beldurrik izan behar bestetik. Hori da, ez dugu zertan beldurrik izan honekin, amaituko dugu, gaurko mahai ingurua, aipatutakoa, eta hemen azaldutako guztia, pandemiaren etekinak izan dira, eta ikusi dugun dola pandemiak, elementu ezberdinak, edo marketingaren elementu ezberdinak bateratzera behartu gaituela, eta ikusi dugu, aldi batean behintzat, zinemaretoak bazter geratu direla, baina honek ez du gure egoera kaltetu, egokitu arazi besterik ez du egin, eta guk estrategi ezberdinak erabiliz, lortu dugu integrazio horren horrekan lortzea, film batetik bestera ere, dena gogoan hartzea, era berean VOD-katei adiegonik zinemaretoekin ere lan ekitea, eta hori izango da gure etorkizuneko lana ere. Eta hemendik ateratzen dudana da, egia da demografia alda daiteke, eta horrek izango du bere garrantziarik. Izan ere, herritarrak, VOD erabiltzen zuen herritar multzoa gisa batekoa zen, baina orain ikusten dugu, adinez berdinetako pertsonek ere erabiltzen dutela, eta lehen edo garai batean aretoetan zinema kontsumitzen zuenak orain VOD plataformetara ere jotzen duela. Beraz, ikusten dugu, enfoke de ikuspegi integratu hori izateak ez duela gure ikusleen kopura murriztuko, baizik eta, gure ikusleen konpromisoa eskatuko duela, eta ikusi nahi duen zinema mota hori ikusteko konpromiso horri eutsi beharko diola, baina aratago joan behar dugu, eta hori izango da gure industriaren helburu nagusietako bat. Hau da, filmak ikusi nahi dituen pertsona hori edo lagun hori guzti eustea. Eta horri heldu beharko diogu, audientziara jo beharko dugu, publikoa kontuan hartu beharko dugu etengabe, eta marketing integratuaren ataretako bat da, gure marka partekatzea. Gure marka partekatu beharko dugu, aretoak ere gogoan hartu beharko ditugu, eta ahalik eta oihartzunik handiena lortzen saiatu beharko dugu marketing bide hoiei bidez. Hemen badirudin ideologia oso kontserbadora dela, baina egia da gure estrategia epe luzerako estrategia bat dela, eta VOD plataformek eskainiko digutela beste aukerarik, horretarako malgu jarraitu beharko dugu, gure mentalitateak ere malgutasunezko izan beharko du, eta ikusten duzue markarik badagoen, marka batzuk behar badan ikuslei enfokatutago edo zuzenduturikoak izango dira, eta saltzeko gaitasuna ere ezberdina izango da, batetik bestera, eta behar bada gaitasun horrek merkatua bera ere markatuko du. Eta eman beharreko aldaketa behar bada kulturala ere izango da, izan ere ikusi dugu azken urte hauetan kultura aldaketa hori egon dela, eta marketing kanpainak bideratzeko moduak eta kulturak ere aldatzen ari direla. Eta ikusten dugu, zuen txentxazioak aintzat hartuta, aldaketa, kulturaldaketa hori badatorrela, eta zuen egiteko moduak aldatu egin dituzuela, eta hori garatuz goazela, eta zuen lana ere aurrera doala. Ez dugu bestetik ahaztu behar, horrek aldatzen duela gure kultura, eta horrek lotzen gaituela ikusleen gana, eta hori ezinbestekoa izango da. Beraz, nik ateratzen dudan ondorioa erabat optimista da, izan ere, ni baino urrunago joan zaretela baieztatu ahal izan dut, gaitasun gehiagorekin jokatu duzuela, eta pentsatzen dut publikoak ere ideia positiboak izango dituela honetatik. Eskerrik asko. To the interpreters, the festival. Eskerrik asko, gure interpreteei, zinemaldiari eta Europe Distributioni gaurko eztabaida hau martxan jartzagatik. Eskerrik asko.